Eta Lizarran, Ezker Abertzaleko gazteriak izango duen antolakunde berria sortu dute, Ernai du izena. Prozesu eratzailearen jomuga izan da gaurko ekitaldia. Bertan izan dira duela astebete eratu zen sortu alderdi politikoaren hainbat ordezkari, baita Labeko idazkari nagusia eta Etako presoen taldearen izenean joandako ordezkari bat. Ernai sortzeko barne eztabaidan 180 herritan 2500 gaztek hartu dute parte, antolatzaileek emandako datuen arabera.